Aritz Bauez, Kajarroa Alea taldeko kirol zuzendaria, bigarren urtea duzu taldea zuzentzen, eta aurten berriz ere bikain hasi zarete, iaz Julen Arriolabengorekin garaipenan lortu duten Guadalentinen, eta aurten dagoeneko Ales Diazek eman dizue lehenengo garaipen hori. Taldearen lehenengo sentsazioak beraz bikainak, ez? Bai, gaina garrantzitsua da irabazten hastea eta Zaporenekin hastea eta batez ere Alesentzat. Azkenen kirolareri oso ona da, demostratu urte hauetan, baina ez du inoiz irabazi eta oso ilusionatuta zegoen eta oso emozionatua. Taldea erreferentea zarete, eta hortaz gain beti erronka bikoitza hartzen duzu urtero, ze uste aficionatu mailako talderik handienetako izango zaretela. Ez da erresa hainbeste txirrindulari edukitzea, baina azkenen denei aukera eman nahi diegu, eta hori nahi izan badu, korredor asko ditugu eta asko korritu. Nola ikusten duzu talde hain handi hau denboraldi irako? Ongi, azkenen beti dakat norbait lesionatua gaixo, orduan ez azkat inoiz dena disponible, asizke urtea luzea da, karrera asko azkagu eta denetzat dago egunak. Denboraldi hasiera honetan ja aldez dugu danon ahotan, baina zein beste txirrindularingan jarriko dugu fokua urtean zehar? Baitu jende garrantzitsua adibidez Ilia Rusoa urtengo fitxaketa garrantzitsuenetako bada, eta Lucas Towers ere nik uste bi horiek izango dela ekipoko lider garrantzitsunak, gero beti edukiko dugu sorpresan bat, beti daude gazteek handik ez ditutela asko ezagutzen, eta jungoa ikusten. Euskaldunak, Ales Erostar bere etorri da, Unzillak iaz garaipena lortu zuen, Euskaldunak ere presente izan behar dira talde honetan. Azkenen Ales eta Erostar baketik etorri dira biek, baina ja oso integratu da biek, eta nik uste maila ona eman gautela, eta lehen urtean genituen Euskaldunek ere, nik uste saltotxo bat eman gautela eta horrengo dela. Helburua zein da, zuretzat? Helburua azkenen ziklistak ez hitzea, hori da nire helburua. Irabazta ongi dago, baina ziklistak inberri dut. Ales Diaz, Kajarroa Alea taldeko txirrindulari berria, denboraldia hasi orduko, ez diguzu denborarik eman, eta ja titularra eman diguzu, lehenengo euskal garaipena aurten, eta gainera lehenengo garaipena zuretzat bizitza osoan, zer moduzko sentsazioak? Oso pozik, azken hainbeste urte bizik eta gainen, eta lehenengo garaipena lortzea, oso pozik, gaina ekipoakin debuta egiten, oso pozik. Badago argi jauzia eman dezula talde honekin. Azkenen filial bada, eta beti bakigu guztion helburua zein dan, eta gehiago renditua hori betetzeko. Nola ikusten duzu urtea, ze oso ondo dago Valentinen irabaztea, baina lasterketa serioak ja martxotik aurrera hasiko dira. Kopa Espainiakin eta ondoren ingo dian itzulikin, denboraldian zati garrantzitsuna izango da, eta hor forma honen egotea espero dugu. Helburua? Maiatzak bat eta maiatzak bosten karrera politzak ditugu etxetik angertu. Santikutzen eta Valentziagan hor ondo ibiltza egongo zen, eta baita aiztondoan berdin. Elite izanik, aldaketarik egin duzu prestakuntzan beste pausu bat emateko, dagoeneko ikusi dugu pausu bat eman dezula, horrek esan nahi dugu aldaketa ondala prestakuntzan? Ez. Azkenen berdina entrenatu dut, eta hori, aurren denboraldi txukun bat indet, lesio txiki batzukin pixkate momentu batzutan gelditu behar izan dut, eta hola, ondo ibili izan naiz. Baina entrenatzeko modua berdina. Azkenen karrea berdina korritza ditugu, bate ezin dugu korritu, baina dana berdina da. Mikel Unzilla, bigarren urte afizionatutan hastea, hemen Esorbasken, zer moduzko denboraldia aurreikusi dezakegu zurekin? Pretemporada ona egin dugu, eta hemen Esorren hasten ga, ez da, hau gorra dat, baina Iaz lehenengo urtekoa izanik garaipena lortuta, erakutsi nun urteak pasala protagonista izango zarela. Aurten, bi gutxienez lortu beharko dituzu. Nola planteatzen dituzu helburuak, ze helbururekin aurkezten zara gaur? Utxinaka joango gara, eta ikusten, espero dut karrera bat edo batzuk irabaztea, baina gutxinaka ikusiko dugu. Urtero bezala taldea oso handia dator, jende askorekin, baina polita litzateke txirrindulari nagusiena edo importanteenetariko bat Altsasu etxeko izatea. Azkenean Altsasukoa
taldea txasukoa eta ni ere bai. Bai, hemen, hiru gara Nafarroan eta ni bat izatea, bai. Pozik nago. Helburu pertsonala, zer lasterketari behira zaude? Guai gutxinaka, baino... Ez dakit, ez du pentsatu. Oso ondo, sortea. Eskerrik asko.